Kaixo, saioa eta harria. eta euskaraz etxean egiteko Bi jolas aurkeztuko ditugu. lehenengo jolasa. Jolas hau egiteko beharrezkoa den materiala papera eta idazteko zerbait da. Lehenengo jokalarien artean gaia adostuko dugu, adibidez pelikuletako pertsonaiak. Ondoren, jokalari bakoitzak paper zati batean pertsonai bat idatziko du. Bestek ez dute ikusi behar, bakoitzak idazten duena. Orduan, behin idatzitakoan, paperak erdian utziko dira, eta hor nahastu egingo dira, eta bakoitzak berea ez den paper bat hartuko du. Idatzita dagoena ikusi gabe. Orduan, egingo duena da, paper hori izena bistan duela, kopetan jarri, edo eutxi, edo nahi ez dute zerbaitekin pegatu, eta horrela beste jokalariek idatzita dagoena ikusiko dut. Helburua zein da? Norberak zein pertsonai den asmatzea. Horretarako, bai edo ez erantzuna duten galderak egin beharko dira. Eta beste jokalariek erantzungo dute. Adibidez, marrazki biziduna naiz? Txanda bat, galdera bat. Eta horrela, zure pertsonaia asmatu arte. Gaiak anitzak izan daitezke. Ere adinaren arabera egokitu daitezke, adibidez haur txikiekin jolasten baldin bagea, animaliak izan daiteke gaia, bai, edo frutak, auskalo, bakoitzari bururatzen zaizuena. Bigarren jolasa. Ezberdintasunen jolasa deitu diogu. Taldean jokatuko dugu, eta bakoitzak bere etxean nahi duen gelatik konektatuta egongo, bai? Taldekide bat aukeratuko dugu denon artean. Eta begiratuko dugu bere pantailan, atzeko partean, bere atzekaldean ze ikusten da. Eukiko dugu denbora bat, lehenotikan finkatuko duguna denon artean, eta eukiko ditugu, 5-10 segundu, oitena guztia begiratzeko, eta gero ja, denbora hori bukatutakoan, hurrengo pasoa jarraituko dugu. Denbora hori pasata gero, taldekide bakoitza bere eserlekutik altxa, eta bere pantaietatik aldendu inberko dira. Momentu hortan, lehen hautatutako kide horrek, bere atzekaldean dituen objektuak, lekuz aldatu, kendu, beak ikusiko du pixka bat zer egin. Lehendikan adostuta eduki behar dugu denon artean, zenbat aldaketa edukiko dituen. Edo 5, 7, 10 dena delakoak. Eta azkenik, ezberdintasun gehien ikusten dituen parteide horrek, irabaziko du jokua. Orain, jolastera. Ondo pasa!